Kaixo Violeta, ongi etorri solaseneako saio berri honetara. Gaur hemen elkartu gara zurekin, gauza askotan kolaboratzen degulako, baina gaur espreski baso bainoen inguruan hitz egin nahiko genuke. Eta horregatik elkartu gara Kristineneako baso txo honetan. Onartuko jazu izena beraia berezi xamarra dala baso bainua, eta ziur nago jende askok ez dakila zer den baso bainu bat, ez daki errekan murgiltza den edo laku batera jutia, orduan kontatuko diguzu pixkat zertan datzan baso bainuan? Bai, lehenik eta behin argitu nahiko nuke ez dela guk asmatu dugun zerbait. Hau 1982. Urtetik Japonian praktikatzen den esperientzia bat da. Naturarekin zentzumenen bitartez konektatzean datza. Gauza da, garai haietan, japoniar populazioaren estres maila altuari aurre egiteko eta aldi berean Japoniak dituen naturguneak balioan jartzeko, japoniar gobernuak baso bainuak sortu zituela. Gauza da, gaur egun haien osasun sisteman txertatuta ere daukatela. Izena, baso bainua, japonieraz daukan izenaren itzulpena da. Japonieraz Shinrin-yoku du izena, eta itzulpena izango litzateke baso bainua edo baso atmosfera batetan murgiltzea. Baina egia da beste edozein naturgune batetan aurrera eraman daiteken jarduera bat dela. Ez du zehazki beti baso batetan izan behar. Ba, hondartza batetan izan liteke edo beste esate baterako hiri parke batetan ere. Eta baina orduan esaten duzunagatik ez da uretan murgiltzea, bainuak sugeritzen duen bezala. Nola izango litzateke gutxi gora bera baso bainu baten dinamika edo zer egiten da baso bainu batean zehar? Egia da, naturan gauzatzen den eta guretzat ezohikoa den jarduera bat dela. Bai, guk gehienetan naturan helburu zehatzekin joaten gara. Bai, ba, esate baterako mendi buelta bat egitera edo kirola egitera, baita ba, igual animali eta landare espeziak identifikatzeko ba, saio batetara, baina horrelako baso bainuetan ideia da naturara jutea eta bertan momentu horretan egotea. Eta edukietatik aldendu eta zentzumenen bitartez konektatzea. Jarduera sentsorial bat dela esan genezake. Baina noski, gu gure kabuz juten malimagea eta baso batean eserita egoten malimagea lasai-lasai, momentu batean pues, aspertu gaitezke edo ez dakigu zer egin eta baso bainuetan egoten da gida bat, ez da? Edo nola? Ba, hori da gure lana. Azken finean, jarduera gidatu bat da eta struktura zehatz bat daukana, nun helburu zehatz batzuk ere bilatzen ditugu. Eta horregatik, ba, gida baten laguntzaz, ba, jarduera horretan ba, sartzen laguntzen zaituztegu edo zuen bide lagun gera. Eta kuriositatez, nola iritsi zinen zu mundu honetara, nola hasi zinen baso bainoak egiten edo nola egin zinen baso bainoen gida? Guk ja 2008. Urtetik ingurumen hezkuntzako bueno, sektorean egiten dugu lan, eta gure lana beti izan da ba, pertsonak naturari edo natura pertsonei gerturatzea. 2020. Urtean, ba, baso bainuei buruz informatzen hasi ginen, eta guretzat oso tresna interesgarria da, natura eta pertsonen arteko ba, erlazio hori sendotzeko ba, beste baliabide oso interesgarri bat bezala ikusi genuen. Uhum. Eta horretaz gain lehen ere aipatu dituzu onura batzuk, Japonen osasungintzatik gomendatzen direla baso bainuak egitea, ze onura dauzka baso bainuak pertsona baten osasunarengan. Ia da hori, hasiera batetan guk gehiago ikusi genuen ingurumen hezkuntzarako ba, beste baliabide interesgarri bat bezala, baina segituan ikasi genuen baita ere parte hartzaileengan haien osasunean beste hainbat onura dituela. Esate baterako baditu onura fisikoak, bai, ba loaren kalitatea hobetzen du, presio arteriala orekatzen du, sistema immunologikoa indartzen du, estresa eta antsietatea kudeatzeko oso lagungarria da, burunekea hobetzeko onuragarria da, eta honekin batera baditu ere onura sozialak.
zeren eta parte hartzaileen arteko erlazioa sendotzen du. Bai, eta orain esaten dituzun, aipatu dituzun bi helburu hoiekin, bata osasunarengan duen eragina eta bestea ere artea naturara edo gerturatzearena, hor bat egin genuen, ezta, bai zuekin eta bai Donostiko udalarekin, Donostian garatu dugun proiektua burutzen. Oker ez banago da bestela zuzen duko nauzu, proiektu horretan aukeratu ziren behar bereziak dauzkaten taldeak, alde batetik nahi genulako benetazko onurak edo aprobetxatuko zuen jendearekin lan egitea, eta beste aldetik, konprobatu nahi genuen ere Donostiako edo Donosti inguruko parkeetan baso bainoak egitea posible azala, noski. Askok pentsatuko dute desberdina dela Japoniako baso milenario batean baso bainoa egitea edo Donostiko parke urbano batean edo bainoa egitea desberdina dela, eta zalantza hori bai sortu zitzaigun, ez? Ia posible izango litzateke. Bai, bai, egia esan oso proiektu interesgarria izan zen, zeren kasu horretan ez ziren publiko orokorrari zuzendutako baso bainoak izan, baizik eta zuk esan dezun moduan ja, bereziki aukeratutako eta ezaugarri zehatzak zituzten taldeak aukeratu ziren, eta hauekin batera 8 astetan zehar, astean behin, ba, saio ezberdinak egin genituen Donostiako naturgune ezberdinetan. Bai, kasu honetan, basoterapiako saioak izan ziren, ba, esandako ba, taldeen ezaugarriak kontutan hartuz diseinatutako saioak izan zirelako, eta egia esan, ba, oso harrera ona izan zuen parte hartzaileen artean, eta baita ere aipagarria izan zen ba, evoluzio hori ikusten jutea. Esate baterako ba, batzuek esaten zuten haien egunerokotasunean txertatu izan dituztela ba, baso bainuen zenbait ariketa, beste batzuek esaten zuten ba, haien ohiko ibilbideetan ba, orain hasi zirela fijatzen ba, uste baino natura gehiago zeukatela inguruan, edota beste batzuek ere ba, haien eguneroko ibilbideak pixkat aldatu dituzte ba, hainbat berdeguneetatik pasatu ahal izateko. Bai, atentzioa ematen du pixkat ere bakoitzak nola bere beharrak asetzeko edo erabiltzen dituen baso bainoak, ezta? Ba, lehen aipatu dituzun onurekin, bakardade arriskuan edo dagoen jendeak pues, sentitzen du ba, talde baten parte dela, taldearekin eta naturarekin batera, edo antsitatea daukan jendeak pues, bertan egiten diren proposamenak barneratzen dituzte beraien egunerokotasunean ere lasaitasuna lortzeko, eta bar, ez? Esanet, bakoitzari behar duenaren arabera horrera egiten diola gehiago eta beste gauza batzutan gutxiago. Baina lehenengo aldiz edo kaleko jendeak probatzen duenean horrelako taldeekin ere egin dituzute baso bainoak, zer esaten du jendeak? Espero zuten azan, harrituta gelditzen dira? Egia da aurre iritzi asko dagoela gaiaren ingurua. Batzuetan, oraindik baso baino batetan parte hartu ez duen ba, pertsona batek ba, esaten digu, jo, ba, jarduera mota hau niretzat oso espirituala da. Hau da, askotan entzuten dugun aurre iritzi bat. Bueno, ba, egia esan, guzti honek oinarri zientifiko bat du, eta badaude ikerketa zientifiko ugari, ba, bere onurak babesten dituena. Egia da, gero, parte hartzaile bakoitzak, ba, bere moduan bizitzen duen jarduera bat dela, eta batzuek, ba, barnekotasun batetik disfrutatzen dutela, baina beste hainbatek ez. Horregatik, interesgarria da ba, aurre iritzi hauek pixkat puskatzeko ba, baso bainu batetan parte hartzea. Badago baita beste aurre iritzi orokorra, jende askok pentsatzen du ariketa fisiko handia egiten dena dela. Eta hori ere ba, pixkat argitu nahiko genuke, horrelako saioak egiten ditugu beti irisgarritasun erreseko tokietan, eta gainera ez da oso ariketa fisiko handia egiten. Ba, mugitzen gera, distantzia batzuk mugitzen gera, baina bakoitzak aukeratzen du zenbat mugitzen den, eta gainera ez dago ibilbide zehatz bat bete behar dena. Bai. Eta, bueno, gero ere askotan entzun dugun beste aurre iritzi bat da zuhaitzak besarkatzearena. Bai. Hau ez da zuhaitzak besarkatzeko jarduera bat,
Baina egia da, baten batek saioan zehar zuhaitzak besarkatu nahi baldin badu, ba, ondo dagoela eta askatasun osoa daukala zuhaitzak besarkatzeko. Bai. Eta aurre iritziak eta gero, ba, parte hartu duten pertsonen artean, gehienetan oso harrera ona izan du, jasotako hitzak, ba, beti izan dira, edo ia beti izan dira, naturan egoteko oso modu ezberdin bat dela, ba, saioa aurrera eraman den tokia aspalditi ezagututa ere, ba, beste modu ezberdin batetan ikusi dutela, edo baita ere asko errepikatzen den gauza bat da, haientzat ratutxoa izan dela, haientzako ratutxo bat eta haiek gustora eta lasai egoteko momentu bat izan dela. Eta lehen aipatu duzu talde hauekin egin zirela hainbat baso bainu jarraian egin zirela, hau da, ez zirela baso bainu solteak, baizik eta hilabete batzutan zehar, astero edo denalakoa baso bainu batzuk egitea. Ulertzen dut, desberdina dela, baso bainu bakar bat egin eta horrek zuregan eukingo duen eragina, edo epe ertain batean hainbat baso bainu egitea, pues, astean behin edo hilabetean behin edo denalakoa, ba, azkenean, alde batetik erresago sartuko zera dinamikan eta beste batetik horrek zure bizimoduan edo zure osasunean eukingo duen eraginare desberdina izango da, ezta? Hori da. Ba, guk noizean behin, hola, baso bainu solteak eskaintzen ditugu, publiko orokorrari zuzendutakoak, eta hau izango litzateke pixkat, ba, jarduera edo esperientzia mota ezagutzera emateko. Baina noski, askoz ere eraginkorragoa da edo eragina handiagoa da, ba, denbora batez, ba, bi orduko saioak aurrera eramaten baldin badira. Bai, osasunarengan eragin handia daka eta baita ere, ba, gehienetan ez ezaguna den jarduera bat denez, ba, pixkanaka, ba, jardueran sakontzeko eta gainera, ba, norberak, ba, gero bere ariketak, gero bere zatitxoak, bere egunerokotasunera erresago eramango dituelako. Eta ja bukatzeko galderatxo bat, gaur egun ze aukerak ditugu Donosti inguruan baso bainuak egiteko? Bai, ba, gaur egun guk eskaintzen ditugu Kristina Enea Fundazioarekin batera urtaro bakoitzean baso bainu bat. Ulian egiten ditugu eta baita ere, ba, uliak urtaro bakoitzean, ba, dituen ba, berezitasun horiek ikusi, nabaritu eta haiekin konektatzeko aukera polita da. Eta saio solteak dira eta bueno, ba, ze jarduera mota den ezagutzeko moduko saioak izango lirateke, baina gero baditugu ere Donostia kulturarekin, ba, 8 hilabetetan zehar hilabetean behin saio bat. Talde bat euskeraz dakago eta beste bat gazteleraz. Eta honetan, bueno, parte hartzaileek gehiago sakonduko dute eta bueno, ba, onurak ere, ba, gehiago nabarituko dituzte. Eta, bueno, gero ja, ba, talde solte edo elkarteren batek, ba, interesa baldin badu, basona gera, eta, bueno, nahi baldin badute, gurekin harremanetan jarri daitezke, eta guk gustora haientzat zerbait diseinatuko dugu. Oso, no, Bioleta, ba, badaude aukerak, orduan, Donostin baso bainoak egiteko, Uliakoak, ba, pixkat baso dutxak edo, esan dezakegu txantxetan, ez, dira, ba, probatzen hastekoak eta gero jende animatuko genuke agian, pues, pixka bat gehiago sakontzera, ba, hainbat baso baino jarraian egitera, ba, onura horiek, ba, benetan aprobetxatzeko. Ba, eskerrik asko azalpen guztiengatik, espero dut argi gelditu izana jendearentzat eta jendea animatzea. Eskerrik asko zuri gure proiektuan sinisteagatik.